Lidergoa eta gobernantza digitala izeneko lehen eremu hau bost azpieremuetan dago banatuta. Lehenengo azpieremua ikastetxearen estrategia izenekoa da. Ikastetxeak eraldaketa digitalarekin lotutako helburuak zeharka integratu behar ditu ikastetxeko plan estrategikoetako helburuetan. Beti ere, heldutasun ereduaren lau eremuak barneratuz eta estrategia digital honen diseinuan eraldi taldearekin batera alor eta prozesu arduradunek parte hartuz. Ezinbestean, plana sustatu ahal izateko beharrezkoak diren baliabide eta pertsonak esleitu behar ditu ikastetxeak. Bigarren azpieremua ondorengoa da. Garapen jasangarria, genero eta talde eta pertsona zaurgarrien arrakala ezabatzea. Eraldaketa digitalaren garapenak aintzat izan behar du gizartearen aniztasuna, aukera berdintasuna ziurtatuz. Aniztasun funtzionalarekiko irisgarritasun eta inklusio digitala bermatuz, talde eta pertsona zaurgarrien baliabide eta prestakuntza digital beharrak asetzeari arreta jarriz eta genero oreka erraztuz eta indartuz. Beharrezkoak diren prestakuntza eta sentsibilizazio jarduerak planifikatuz. Hirugarren azpieremua ondorenago da. Eraldaketa digitala ikastetxearen kudeaketan. Ikastetxeak informazio sistemak kudeatzeko politikak definitu behar ditu. Bertan azpiegitura digital, software, erabiltzaile kontu eta sistema digitalei buruzko irizpideak eta lan egiteko modua jaso behar direlarik. Era berean, ikastetxeak ezagutzaren kudeaketa modu antolatuan egin behar du. Besteak beste ezagutza mapa, dokumentu kudeatzailea eta ikaskuntzarako plataforma virtuala zehaztuta egon behar dutelarik. Baita ere, prozesuen kudeaketa digitala ahalbidetuko duten neurriak hartuko ditu, informazio eta datuak modu zentralizatuan kudeatuz. Berebiziko garrantzia izanik kudeaketa eta politiketarako erabaki estrategikoak datu analizian onarrituta egotea. Laugarren azpieremua lankidetza sareak izenekoa da. Ikastetxeak, irakasle eta ikasleek baliabide digitalak partekatu eta lankidetzan aritu ahal izateko beharrezkoak diren teknologia digitalak eskaini behar ditu. Bestalde, ikastetxeak komunitatearekin, izan ikastetxean, bertan izan beste ikaskuntza erakundeekin, edota izan sektore publikoko naiz pribatuko erakundeekin. Ezagutza partekatzeko jarduerak eta ekitaldiak antolatzeko aukera eskaini eta sustatu behar du, aurrez aurre, online edo formatu kombinatuan. Eta bostgarren eta azken azpieremua ondokoa da, komunikazioa eta harremanak ingurunearekin. Ikastetxeak komunikazio estrategia bat finkatu behar du non helburu taldeak identifikatu ondoren. Hauekin komunikatzeko teknologia egokiak aukeratu eta erabiltzen dituen, besteak beste, webgunea, sare sozialak eta ikasketa plataforma. Honetarako, ikastetxeak nortasun digitala eraiki behar du. Komunikazio planean hau sortzeko jarraibideak eta erantzukizunak argi eta garbi zehaztuz. Aldi berean, datu pertsonalen babesa bermartuko duten prozedurak martxan jarri behar dira. Irakasleak formatuz, babestu beharrekoak identifikatuz, segurtasun dokumentu bat sortuz eta honen jarraipena eginez hobekuntzak egin ahal izateko.